Sería ser la pregunta más. Martxoarekin batera, murgilugaren hilabete honetan, ohiko bezala Mobile World Congress ospatu eginda Bartzelonan, konkretuki 2tik 5 aurten, eta Mobile World Congress aurten pixkat arraro heldu zaigu. Gazaren erasoa eta azken asteetan ere Estatu Batuek eta Israel Iranen kontra egiten ari duten erasoak kontuan hartuta, Mobile World Congressa baita ere horretaz kutsua izan du, eta hainbat protesta egon dira teknologiazko konpainia Israelen kontra. Kasu asko izan dira protesta hoietan, baino gainera ere aspaldi ospatzen ari den ekitaldia egin dute data hoietan, izan dela Mobile Social Congress. Azken finean, ekitaldi honi, Mobile World Congress honi, beste ikuspuntu bat emateko eta ikusteko ere tendentziaz eta enpresek nahi dutenaz aparte, herritarron ikuspuntua ere kontuan hartu behar dela teknologiari buruz hitz egiterakoan, eta alde horretan edo hildo horretan kontrapuntu hori emateko ekitaldia izan da. Gero eta gehiago sortzen ari da azken urteetan esango nuke kontrapuntu kritiko hori, ezta? Teknologiari buruz hitz egiterakoan bai enpresak nahi dutena, bai herritarrok nahi duguna kontuan hartuz. Gu ere saiatzen gara bi alde horiek komentatzen, eta gaur ere dauzkagun berriekin hori bera egingo dugu, edo saiatuko gara egiten teknologiari buruz hitz egiteko sarean zehar honetan. Eta saiakero horretan teknologiari buruz hitz egiteko, ni ez nago bakarrik, beti bezala beste pertsona bat daukat nirekin, pixkat eztabaida egiteko, eta kasu honetan bueltatu da, hemen dago, gure ikusek ikusi dute, baina hemen dago, bueltatu da Borja Arbusa. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Plazerra berriz eta berriz ere zurekin egotea eta tartetxo hau partekatzea, egia esan da. Plazerra nirea da, Iñigo. Ze ondo, ze polita, ze gustora gauden, ze ondo guztia, gainera guretzat ostirala da, zuentzatez, badakigu bai, guretzat bai, ostirala da, orduan, ondo gaude, posik gaude, animosa gaude, eta ez dugu Mobile World Congressari buruz hitz egingo. Ez, nik uste duzu esan duzula dena, eta baita ere esan behar da posik egotea gaur egun berri bat dela, zen pertsona asko ez daude nahiko posik munduan zehar. Bai. Eta hori izango da, batez ere, gure berrien iturri asko emango dituen ondorio bat. Bai, egoera latza da, gure momentua, zu kotxe elektriko dukazu, orduan agian esain beste. A ber... Ni oraindik ez naiz jun nire kotxera gasolina... botatzera baino ez espero duzu. Baina presioak ikusi ditut. Bai. A ber, azken finean, egoera historikoen kontua baita ere, nahiko nekatzen dau. Hau da, beti egotea hor ikustea, egoera gero eta esageratuak goak eta... en fin, utzi da zue pakea, suelte belbra. Pena bat da. Bai, egoera geopolitikoa pena bat da,
iturria ere pena bat da, egia esan da, eta gainera, kontu politikoetaz aparte, inork ez duela merezi bere herrialdean, bere bizitzeko lekuan gerra bat sufritzea. Orduan, gero hau, zergatik gertatzen diren erasoak eta zeinen den erantzukizuna, errua argi dago, nahiko argi ikusten dut gero eta gehiago, baino inork ez du jasan behar bere herrialdean dagoen egoera dagoela gerra bat edo eraso bat sufritzea. Hori da bete beharrekoa, minimoa. Hortik aurrera nola konpontzen diren arazo geopolitikoak eta nola bihurtzen ditugu diktadurak, entre comillas, demokrazitan, entre comillas, hori ez da gure kompetentzia, beraz ez du jorratuko, baina uste dut bombekin ez dela egiten. Susmoa daukat, baina bueno. Bueno, hasiko gara gure kontuei buruz hitz egiten, nio? Bueno, kontuen buruz egia esan da ez gara asko urrunduko, taularatu ditugun gaien artean, programa hau hasi baino lehen, sub bat ekarri duzulako, honekin erlazio asko daukana. Azken finean, adimen artifizialari buruz hitz egin dugulako luz eta zabal azken urteetan, baina adimen artifizial hori ere gobernuen eskuetan dago eta kasu batzutan gerrak egiten dituzten gobernu hoien eskuetan ere gerrak egiteko eta hor eztabaida etiko bat sortzen da ere. Bai, zuk esan duzun bezala adimen artifizialari buruz hitz egin dugu luze eta sakon programa honetan eta beste hainbat programetan urteetan zehar. Pasaren programa guztia eman genuen adimen artifizialari buruz hitz egiten, agian hildo honetan edo arlo honetan ez, baino bai. Bai, eta batez ere sakondu dugu ondorio teknologikoan, ondorio ekonomikoan, ondorio lan arloko ondorioetan, baina batez ere zentratu gara bere erabilera zibilean. Hori da. Eta gerra honetan atera den lehenengo eszenario berria adimen artifiziala aukitzen duena da adimen artifizialaren erabilera leku militarrean. Hau da, nola erabiltzen den, edo erabili alden, adimen artifizialaren sektorea gobernuak, eta ez bakarri gobernua, baita ere entitate pribatuak, baina batez ere gobernuak beren sektore militarean egin al dezaketen erabilerarekin. Hau da, nola erabiltzen duten. Eta kasu hau eramaten digu, nola ez, Amerikako estatu batuetara, eta Amerikako estatu batuen gobernuak izan duen gatazkarekin beren enpresa teknologiko potenteen gaz. Hau da, OpenAI, ChatGPT atera duen fundazio, oraindik uste dut bakarri dela fundazioa, ez dela enpresa, eta beste aldetik Anthropic Cloud, uste dut daukala, eta gainera igoera potentea izan duena urtearen hasiera honekin, batez ere kodea egiteko, atera makina nahiko potente bat, eta garatzaileek nahiko erabilgarria aurkitu dute besteekin, gutxienez, besteekin alderatuz. Non hasten da historia hau? Donald Trumpeko gobernuak Anthropikekin kontratu bat zeukatenean, beraiek egiteko garapena eta bere adimen artifiziala Pentagonoarekin, hau da, Amerikako estatu batuek daukaten defentsa sistema eta organismoarekin lan egiteko, eta momentu batean eskatu diete adimen artifizial hori erabiltzea Iraneko operazioa, uste dut, deitu diotela Epic Fury. Epic Fury. Bai. Izena jartzen duen pertsona adimen orokorra ez dakit daukana, baina badakigu Trumpen gobernuak marketing, beste gauza bat ez, baina marketing asko dauka. Orduan, Epic Fury. Gatazka hori, azken egunotan, gorpuztu dira honetan Silicon Valley eta Washington artean teknologiaren kontrola noren esku dagoen zalantzan jarriz. Zeren eta
gauza hau mai gainean jartzerakoan, adimen artifizialaren garapenak, une kritiko bat markatzen duenean, Anthropic gobernuaren edo Pentagonoaren eskaerei esan zion, ez, barkatu, hau gure etikaren kontra doa, hau ezin dugu onartu, hau ezin dugu egin, eta zein izan da Pentagonoaren erantzuna, bale, zuen kontratu guztiak kantzelatzen ditugu, eta Sam Altman deitzen diogu. Trumpen estiloan, ez bazaude nire taldean, nire alde, infernura zoaz. Fuera. Gainera hori, kontratu publikoak deusestatzea baita ere bere kostea dauka administrazioarengan, baino berari berdin zaio, azkenean hau delako posizio politikoa eta Trump beti irabazle sortatu behar da. Hor baita ere sortu da gatazka, baina sortu da eztabaida, naiz eta Sam Altman segurtasuna eta gizadiaren onura hitz erdiz aipatzen du, baina hau ikusterakoan, dimentsio hau hartzerakoan, batetik bere langile askok pizka bat matxina hartu dute beren kontra, eta beste batetik erabiltzaileek ere berri hau jakiterakoan, hau da Altmanek egingo duela edo emango duela Anthropic eman nahi ez duen teknologia arrazoi moral edo etikoengatik, esan dute, bale, agur, bai. Agur zuberoa. Normala da, gainera, teknologiaren kasuan ni esango nuke erabiltzaile askok nahiko kritikoak direla, ez guztiak, baina horrelako erramintak sakon erabiltzen dituztenak oso zaratatsuak dira baita ere, esanez, ez zaiela zenbait gauza gustatzen, eta hori ere normala da. Egia da, ni ere harridura partekatzen dudala, hau da, ez da normala edo ez da logikoa Sam Altman, esatea, bera hori bakea nahi duela eta bera onura nahi duela bakarrik mundu ontarako behin baino gehiagotan esan duela, eta aldi berean estatu batuetako gobernua laguntza operazio militar batean. Orduan, diskurtsoa ez doa bat bere irudia aurrera pausuek. Irudia pizka bat porrotera junda interneten, pizka bat alderantzita Elon Muskerekin adibidez, eta bere enpresa, Twitter erosterakoan edo Amerikako estatu batuen gobernu honekin konpromisoa hartzerakoan, pizka bat horrelako ondorioak baita ere burutu zituen, eta batzuk baita ere, iruzkin batzuk alderazten dute Anthropic eta OpenAI gure garaiako Apple eta Microsoft antzean. Hori esatea ni joan, justu hori gertatzen dela ere, hau da, sektore batean lehenengoa zarenean, eta ni esango nuke adimen artifizialean, momentu honetan OpenAI dela lehenengo enpresa. Guztiok ezagutu genuen lehenengoa. Erraza da ere guztion etxaia izatea, azkenean konpetentziaren etxaia zara, baita erabiltzaileengan ez baduzu zenbait gauza egiten, edo jende askok ere espero du zure estrategia alde batera edo bestera jutea, orduan normala da guztion etxaia izatea, baino kasu hontan arrazoiarekin esango nuke. Hau da, beste kasu batzutan, oso kritikatua izan alzea hainbat gauzetatik, baino azkenean, gerra batean sartu zarela. Aktore pasibo bezala bigarren lerrokoa sekundario de reparto, baino sartu zara. Pelikula honetan basaude. Konparaketa hau, orain, pil-pilian dagoen guda teknologikoan kokatzen da, non bi enpresak bide guztiz desberdinak hartu dituzten mundua menderatzeko. OpenAIk, dena guztientzat eta azkar estrategia darabilen bitartean, Windowsek egin zuen bezala. Anthropicek
diskrezioa eta fidagarritasuna saltzen ditu, bere burua aukera garbia gogisa aurkeztuz, eta pizka bat Microsoftek 80ko hamarkadan estrategia hori gogoratzen digu, agresibitatea, edapen masiboa eta merkatua menderatzeko grinaren ondorioz etika eta segurtasuna bigarren maila batean ustea. Ezer gehiago, azken finean nik kasu honetan bat nago ikuspuntu honekin, hau da, hori, gerra batean sartu zara eta bai zure erabiltzaileak, bai herritarren kritika kasu honetan normala da eta uste dut legezkoa dela. Puntu honetatik abiatuta, Borja, proposamena bideetatik juteko. Alde batetik nahi baduzu adimen artifizialaren bidea jarraitu dezakegu, edo bestetik gobernuei buruz hitz egin dezakegu pizkat gehiago. Adimen artifizialari buruz hitz egingo dugu pizkatxo bat. Vale, adimen artifizialaren arloan begira, urrengo berri hau merezi du sintonia bat jartzea, gainera aspaldi ez genuela jartzen, baino presentzia nahiko izaten duena gure programan, eta izaten jarraitzen du gainera Europar Batasuna kontu hauekin, garrako kontu hauekin nahiko aktibo dauela. Bueno, gaur irakurri dut Pedro Sánchez gure presidentea dela praktikamente un crack Europan zehar, valorazio oso altuak sortzen ari dituela Europako herritarren artea, vamos, una cosa increíble. Badagin nora jun bere gobernua bukatzen denean, Europako gobernua Europako parlamentura edo kontseilura baita ere. En fin, horretaz aparte, gure Hanson president alde batera utzita, Europari buruz hitz egingo dugu. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Eta kasu honetan esango genuke Europar Batasuna dela aktore pasiboa, berez metak iragarri duela berak nahi duelako kakotzen artean, bere adimen artifizialaren chatbot kasu honetan Meta AI deitzen dena, eta WhatsAppen inkrustatuta dagoena, partekatuko duela beste enpresekin. Bere momentuan, Bruselak esan zuen, uste zuela Mark Zuckerbergen konpainiak bere nagusitasuna abusatu zuela, kanpo laguntzaile horiek WhatsAppetik blokeatuz, soilik Meta AI sustatzeko, eta azkenean hau suertatu da akordio baten moduan, urtebetoiko iraupena izango duena, eta Meta AI izango du API ordainpeko bat, beste guztiek ere erabili ahal izateko. Bai, beste guztiek adibidez, ChatGPT edo Gemini, besteak dakigunez. Neko grazia ematen dit, esan duzen frasea, borondatezka kotxoen artean, ez dauka pistola bat bere burua horren atxean, eta tiro egingo duena edo zein momentutan. Baina, bueno, dakigunez, eta ez da lehenengo aldia. Egia esan da, barkatu, ez daukat argi, nola, horrela kontatu dut, baina ez daukat argi aldrebez baden egia esan da. Hau da, ez dakit Meta AI beste enpresa batzuk erabiltzeko aukera izango duten, edo beste enpresa batzuk bere chatbotak WhatsAppen sartzeko aukera izango duten. Uste dut bigarren hau dela. Ni uste dut, horrela ulertu dut. Lehenengo irakurketan, alde batetik interpretatu dut, baina, beste ere, biak egia esan da zentzu nahiko daukate, azkenean WhatsAppen bakarrik daukazulako sarbide errezan Meta AI, baina egia esan da ere Meta AI sortu da bere kutxarako, orduan, azken finean, ni esan dudan baino, izango da WhatsAppen beste chatbot mota batzuk hor
eskuragarri erraz egongo direla. Eta ez da, esatekotan nengoen bezala, lehenengo aldia, guztio goratzen dugu adibidez Internet Exploreren gatazka Windows sisteman, edo Google bilatzailearen gatazka Google Chrome nabigatzailean. Hau da, orain, aukeratu dezakezu, zergatik, horrelako gatazkak existitu direlako, eta konpainia horiek, mehatxu dela eta beren posizio dominantearen abusua kendu dutelako. Ondo. Bueno, bai. Kontsumitzailean ondo. Kontsumitzailean ondo. Egia da, hori, ez dela bere borondatez eta azken finean Europan gertatzen diren gauza asko teknologiaren munduan behartuta etortzen direla Europar Batasunetik, bai bide ejecutibo, bai bide judizialatik, baino, bueno, ni nahiago dut horrela, ezer baino. Badakigu nola funtzionatzen duten estatu batuetan, eta ez da aproposena, baino azken finean bide bat da, ezagutzen dugu, ez dakit zenbat urte daramatzagun atala hau egiten Europar Batasunen berriaren atala, baino 10 baino gehiago ziur, eta badakigu horrela dela. Nire ustez atal zaharragoena edo... Zaharrena. Fijo, osea, ni uste dut lehenengo Europar Batasunen berria egin nuela, nire logelan, ziur, bigarren denboraldian, fijo. Ja da, ni goratzen du, ja da nire existitzen zen, eta hori ja... Sintonia, por cierto, dugu maiz aipatzen, baina Sintonia Netbarner egindakoa da, eta hori gero agertu zen, baina horrela da, atalik zaharrena kasu hontan. Eta Sintonia ez duzue jakiten zer den da Europar Batasunaren himnoa. Bai. Ereserkia. Bai, ez du goratzen zein... Beethovenen Oda a la Alegria. Bederatzigarren sinfoniako. Bederatzigarren sinfonia, hori da. Berez, Beethoven ez zuen izen hori jarri, hori geroago izan zen. Ez nago ziur hortaz, ez dakit izen hori jarri zuen edo ez, dakit nola jartzen zuten izenak 1700 urtean, orduan ezin dute hortaz hitz egin. Bueno, honi buruz ez gara... Ez da musika programa bat hau. Momentuz ez, dena helduko da. Orduan, kredituak Beethoven eta Netbarner. Vale, oso ondo, hau guztia komentatuta, beste bide helburutxo bat daukagu, jarraitu dezakegu gobernuekin, edo hitz egin beste kompetentzia kontuei buruz, zen nahiago duzu? Gobernuak, vale, historia nahiko, ez da azken minutukoa, ez da, berria ez da, eta egia esan da baita ere iturria nahiko trutxoa da, baino niri bereziki gustatu zaidan historia izan da. Esaten dut, iturria nahiko trutxoa dela, berez hau xatakan argitaratu zen, bere bidetik haiek irakurri zutelako The Objective, eskuin muturreko egunkari bat, webgune bat dela, ez da egunkari bat, webgune bat dela, eta maiz argitaratzen dituztela gauza nahiko latzak gobernuaren kontra, arrazoirik gabe eta fundamenturik gabe. Txistea jarraituz badakizu nola deitu aldiogu Sam Altmanri hau gertatu eta gero, Sam Alt-Right Altman. Alt-right, oso ondo. Baino berez, hau aipatzen dut, konsiente izateko, hau The Objective argitaratu duela Espainia gaizki usteko, baino benetan ez du Espainia gaizki usten. Kontua zin izan da, gogoratuko duzue Pedro Sánchezen mugikorra hackeatu zela 2021ko maiatzan, eta bide horren bitartez sartu zioten esango dut spyware bat, deitzen dela Pegasus, Israelgo enpresa batek eginda, eta azkenea NSO Group, ez badut gaizki gogoratzen, eta horrengatik hainbat datu hartzen dituzte,
en fin, beste herrialde den baten interesak sustatzeko. Interesgarriena izan da informazio honen arabera, The Objective argitaratutako informazioaren arabera, espiotza ez zela presidentearen deskuido bat izan, hau da ez zuen moikorra edonon utzi edo eguneraketak instalatuta zituen eta bar. Lo típico, kafeteria batean zoaz eta usten duzu hor. Eta wifi publikora konektatzen zara, gainera Android zazpi erabilita ez dakit zer, ez zen kasu hori izan, kasu honetan izan zen Zeutako mugara egindako bizita ofizial bat aprobetxatuz, erasotzaileek antena faltsuak jarri zituzten, IMSI catchers deitzen direnak, gailua engainatzeko, telefonia dorre hoietara konektatzeko, eta bide horretatik injektatu lortu zuten atzeko ate bat lortzea. Hau da, troiano fisiko bat erabili zuten. Eta Pegasus software espioia instalatzea. Maila teknikoan, hau lehenengo oso garestia da, eta bigarren oso komplexua, ze azkenean ez dira hainbat kasu non sistema operatibo bat atzeko ate bat daukan, root administradore sarbidea lortzeko aukera daukan mugikorren sareen bitartez. Ez da oso ohikoa, eta nahiko ikertu behar da horrelakoak topatzeko. Hortik aurrera, Pegasus instalatu zioten, Pegasus gainera nahiko ona da eskutatzen, ez da oso argi ikusten, adibidez RAM memoria ikusita ze prozesu erabiltzen dituzten ez da hain erraz ikusten, eta horrela lortu zuten, erraza, baino kuriosa baita. Hortik aurrera Espainiako gobernuak bere mugikorrak aldatu ditu eta orain erabiltzen dituzte secure phones deitzen den hardware berezi bat, alden enean alden babes gehiena emateko. Baina, kuriosa iruditu zait. Bitxea da nola funtzionatzen den zibersekurtasuna maila altuenean. Bide gurutzea berriz, zibersekurtasuna edo adimen artifiziala? Berriro, dagoago gehiago adimen artifiziala, venga. Ez, barkatu. Ni ustez ja adimen artifiziala ja gortu dugu, barkatu. Zibersekurtasuna edo kompetentzia. Kompetentzia. Hau beste historianeko bitxea da, gogoratuko duzuelako bere momentuan, Apple, Epic Games eta gero Google hortik sartu zirela gatazka batean, batez ere den komisioak direla, eta hau da, gatazka nagusia izan zen alde batetik Appleek ez zuela usten iPhoneen kasuan aplikazioen barruan zerbitzuak kontratatzea ez bazen App Storetik pasatzen, hau da, bere komisioa jasota, eta bestetik komisio hori aplikazioa bera edo zerbitzuak aplikazioaren barruan saltzeko estandarra orain arte zela 130, gatazka edo eztabaida zen hori gutxitu behar zela. Vertiente asko hartu ditu kontu hau, gainera aplikazio ezberdinak gatazka honetan sartu direlako, baita ere Google bigarren aktore bezala hor pilpilan egonda, eta azkenik dirudienez beste epaiketa bat egonda Epic Games eta Googleen artean, eta garaile izan da Epic Games. Azkenean ja behin betiko garaipena lortu du Epic Games, eta epai honen ondorioz Fortnite Androideko denda ofizialera, hau da Play Storera itzuliko da, baina baldintza berrietan. Googleek ezingo du behartu garatzaileak bere ordainketa sistema soilik erabiltzera, horrek esan nahi du enpresek alternatibak eskaini ahal izango dituztela, eta ondorioz garatzaileek ordaindu beharreko komisioak historiako basuenak izango dira. Hau da, nire ustez, benetako garaipena.
Da, beraientzako. Sententzia honek Amerikako estatu batuetako auzitegietan du jatorria, gainera ez da izan Europar batasuna hor atera duena abuso de posición dominante, ez. Salbuespen. Ez. Eta urtetako tirabiraren ostean, hau da, hainbat urte pasatu dira, nire ustez, Pegasus hori gertatu baino lehen oraindik kontatzen genuen horrelako gatazka, urte asko, dara honi buruz hitz egiten. Eta, epaileak ebatzi ditu Googleek monopolio gisa jokatu duela Play Storerekin. No se podía saber. No se podía, sorpresa, izugarria guztiontzat. Bai, orduan labur bilduz, teknologiaren industriarentzat mugarri bat da lorategi itxien eredua arrakalatzen duelako, eta erabiltzaileentzat ere onuragarria izan daiteke presio batzuagoak edo eduki gehiago ikus ditzakegulako garatzaileek aurrezten duten komisio horri esker. Epic Gamesek erakutsi du erraldoi bati aurre egitea posible dela. Eta orain ja, galdera da, zer egingo du Apple antzeko presio baten aurrean. Nik imaginatzen dut lortuko dutela ondorio berdina. Bai, azken finean, aktore bat ja aldaketak egiten dituenean, nahiko arraro da, besteak ez jarraitzea, eta suposatzen dugu hori esango dela honen urrengo pausua Apple ere, kasu batzutan, eta ni uste izango dela ziurrenik aktore handiagoekin, malgutasun pixka bat izango duela, eta akordio pribatuak izango dituztela komisio horiek ahalik eta baxuen mantentzeko. Agustia kontatuta, por cierto, ja ez daukagu bide gurutzerik, urrengo berria delako segurtasunari buruz, eta Meta dauka baita ere protagonista, gainera, kontu historia baita ere mamitsu batekin, dirudienez, Ray-Ban betaurreko adimentzu hoiek segurtasun arazo larriak izan dituztelako. Bai, horrela izan da. Metaren Ray-Ban betaurreko adimendunak atera direla urte honetan, merkatura. Beren atzean dago pribautasun falta handi bat, eta hori da salatu dutena konpainiako hainbat langileek eta azpi kontratatutako moderatzaileek ere. Jakinarazi dutenez, gailu hori jasotzen duten informazio visual eta auditiboaren zati handi bat giza begiek ikuskatzen dute adimen artifiziala ereduak entrenatzeko. Sarritan, erabiltzaileak horren jakunaren gainean egon gabe. Langileek esaldi gogor batekin laburbildu dute egoera. Dena ikusten dugu. Baita ere no se podía saber. Hau da, une oro grabatzen ari dituzten betaurreko batzuk jarrita, pentsatzen dugu gainera ziur erabiltzaile batzuk konbentzituta daudela informazio hori ez dela Metako zerbitzarietara bidaltzen. Berez, ulertu danez, hori ez da langileen kezka, baizik eta gero informazio hori haien eskuetan dagoela, filtro horren bat izan behar dute hor, ezta? Bai, kezka nagusia da betaurrekoek kamerek grabatutakoa odeira igotzen dela, eta segurtasun irizpideak lausoak direnez, aztertzaileek jendearen etxe barruko irudiak, dokumentu konfidentzialak eta une intimoak ikusteko aukera dutela. Hau da, beraiek esan duten bezala, dena ikusten dugu, el gran hermano. Dena. El show de Truman, perfecto. Bai. Oso ondo. Claro, hor arazo nahiko larria dago, berez, jarri aldirelako hainbat filtro haien artean, bankuko txartela bat identifikatzea eta automatikoki irudi hori kentzea ez da zaila, baina, claro, filtroa existitu behar da, bestela. Eta hori gainera ere, adimen artifizialetara ez dakit eskuz edo automatikoki ere ematen saiola entrenatzeko.
Orduan, arrisku bikoitza, bata pertsona batek filtratzea eta bestetik hor adimen artifizial batean bukatzea ez dakigu zertarako. Pentsa esazu, hau da, betaurreko hiek kamera bat dute 24 orduz piztuta egon daitekena, Bai. eta zure aurpegian daramatzana, eta ez dago gaur egungo ordenagailuak daukaten, eta bestela zuk egin alduzun ariketa batekin, zure webkamerarekin tapatu. Hau da, zure webkamera estalita izan alduzu, eta ja ez dago webkamera. Baina kasu horrekin, betaurreko horrekin, ez dago hori egiteko aukerarik. Orduan, dena ikusten dute, zure begiak ikusten duten, dena ikusten dute. Eta informazio hori, ez bada, lehenik eta behin, odei batera pasatzen bada, eta ez bada ondo kudeatzen, ja, odeira pasatzen dela, ja, lehenengo puntu bat... Arriskutsu. Bai, esateko, eta ja, non eta nola, eta nortzuk, informazio hori eskuragarria dutena, ja, puzzlea osotzen duzu, eta ez modu onuragarri batean. Horrela da. Beste kontu bat daukagu komentatzeko, eta Borja zure iritzia nahiko interesatzen zaitegia esan da, baina ja pare bat aldiz aipatu dugunez, ofizialki esan ahalko nuke, bere atala, bere kategoria izan bere kategori propioa ez, baina daukagun atal batean sartu dugula honi buruz berriz hitz egiteko. Azkenengoa harrapatu ez baduzu, errepikapena, sarean zehar. Eta errepikapena, tremenda sintonia, por cierto, eta errepikapena kasu honetan daramatzagu baita ere, Espainiako gobernuari buruz hitz egitera, eta kasu honetan, komentatu genuna, 16 urtetik beherakoei sare sozialetan sartzea, debekatu nahi diela Espainiako gobernuak proiektuan jarraitzen duen ekimena da, baino labur zure iritzia botatzeko aukera ematen dizut, Borja. Horrela, en frío, bai. Sin más, ez da inerraza esatea. Hau da, lortu nahi den fina ondo, baina nola egin hori da arazoa. Zeren, nire ustez pertsona gehiengoak ez dira, ados egongo dira lortu nahi den helburuarekin. Sare sozialak badakigu guztiok nola diren, eta ze arriskuak daukaten, eta ze ondorioak daukaten, eta pixka bat estatistika eta berrietan bazaude, ikusiko dituzu ze gauzak gertatzen dira nerabeak edo adingabeak, ja, 16 urtetik berakoa, adingabeak daude baita ere, barkatu 17 urtekin, baina nerabeak eta sare sozialak dira nahiko koktel esplosiboa. Eta badakigu baita ere, naiz eta askotan esaten dugu, eske hori gurasoen gauza da, eske hori gurasoen problema da, eske hori gurasoak ezin beharko lukete, ez zuten mugikorra edo akontua egin beharko, hori ja badakigu. Zer da gertatzen dena? Batek egiten badu, hau da, efekto bandwagon edo karga bagoia esaten dena. Batek egiten badu, besteak doate atzean. Eta arriskua hori ez dugu mugatuko bakarrik esan ez, que cada palo aguante su vela. Ez da inerreza. Familia bakoitzak limitatu beharko du, baina ez dauka inongo ondorio legalak, beren seme alabak mugikorra, edo ez bakarrik mugikor bat izan dezakezu bakarrik deitzeko. Zuta biok nire ustez, 16 urte baino lehen, gutxien ez goratzen du baiet, izan genuen mugikor bat, baina mugikor hori zer egin alzuen. Ni 14 urtekin izan nuen, eta gainera buruko min bat baino gehiago emanien nire gurasoi, ni nahi nuelako ordenagailuan egiten nuena baita ere mugikorrean egitea, eta kontsultatzen ditun hor GPRS bidez webgune batzuk, eta hori, orduan, horrelako gailu bat, vigilatuta, aske nerabe baten, ume edo nerabe baten eskutan,
bueno, edozein gauza egin leike. De hecho, aste honetan entzut dut, ez nuke esango ahots nahiko bueno, pisutsua denik, baino iritsi bat bada ere Carlos Peguer deitzen den mutilau ezagutuko duzula La Pija y la Kinkiren aurkezlarien bat dela. Claro, bera esaten zuen bere momentuan, bere nerabezaroan sare sozialik gabe bera ez zuela ziurrenez bere identitatea hain erraz deskubrituko edo, bueno, azkenean bera homosexuala izan da, bere, bueno, norberaren prozesu hori ez zuela hain erraz egingo sare sozialak ez bazituen. Eta bera jartzen zuen bere buruaren islada hori gaur egungo sare sozialetan, eta lagun batek esaten zion, bueno, eske, claro, gaur egungo sare sozialak ez dira gure nerabezaroarenak bezala, eta nire hor isladatuta ikusi naiz pentsamendu berdin horretan. Bueno, nire garaieko sare sozialak baita ere tenian lo suyo, baino egia da ni sartu nintzenean interneten, internet baizela, hori, jakintasuna eta informazioa jasotzeko lekua. Eta ja ez da hori. Eta internet triste eta hostil geratu zaigun, ez bada erraminta bat, hori, informazioa eskuratzeko, eta eskuratzen dutena nerabek dela, hori, porkeria. Bai. Orduan, bueno, alde batetik informazio sarbide horretara limiteak jartzea polemiko izan leike, baina bestetik egia da, ja ez dela bakarrik hori, dela leku nahiko latz bat, eta gure zatitxo txikian saiatzen gera hori ez izatea, baino begiratu behar dugu gure entornora, eta ikusi behar dugu ere ze dagoen sare sozialetan ez dela adingabeentzat. Bai, nire iritzia azkenean izango litzateke horrelako zerbait. Akatsak egingo dira, ziurrenik. Zeren azkenean gauza berri bat ez da hain erraz lortzen. Eta nahiko konplexua eta nahiko zaila da. Akatsak egingo dira, baina nik ez nuke nahi gobernuak eserrez egiten ez duena. Claro. Hau da, nahiago dut gehiago gobernua saiatzen dela, nahiz eta akatsak egin bat gaizki, gero agian ulertu gehiago eta bigarren saiakera bat hobeago, edo hirugarrena, edo laugarrena, edo bosgarrena, nahiago du gehiago gobernuak lehenik eta behin isladatzen duena arazoa sozietateari, eta esaten dio arazo bat daukagu saiatu beharko gara konpontzen, agian juten naiz hemendik eta ez da bidea, eta berriro ere juten naiz hortik eta ez da bidea, eta bidea erdizkan dago, baina gutxienez bitartean jendeari baita ere pizka bat kontzientziatu dugu. Eta nire ustez helmuga hori ez dugu galdu behar. Hori ere gertatzen ari da, por cierto, ez da teknologia askoa, baina hori ere gertatzen ari da azukreko edariekin, Pablo Agustindoi duela gutxi esan duela baita ere neurriak jarriko direla azukredun edari hoien salmenta limitatzeko, azukrea eta kafeina batez ere, ez dugulako ikusten, baino benetan arazo sozial bat dago nerabeen artean monsterren kontsumoarekin. Agian helduen artean kafearen kontsumoarekin baita. Baina, bueno, helduak dira, momentu batean ja esan beharko duzu, vale. Eskua askatu behar zaie. Ya está, vale. Claro. Baina, gaur egun, zenbat kontsumitzen den monsterra nerabeen artean edade oso txikietan, kezkagarria da, eta inork ez du hau taularatu, Pablo Agustindoi heldu den arte, esan begira, hau, eta gainera, hori, eskuineko sektore askok beraren kontra jundira, esan ez dela bidezkoa. Bueno, en fin, ni ulertu dezaket, arazo hori ez ikustea ez dagoelako azalean, baino norbaitek esaten badizu hori hor daukagula eta arazo bat izan leikela,
En fin, pentsamendu kritikoa ere horretarako balio du ikusteko ze gertatzen ari den gizartean hori, hain erraz ikusten ez dena. Zuk esan duzun bezala gian elikagaien gatazka nahiko galduta daukagu sozietate bezala orokorrean. Bai. Orain dela 20 urte zen botelloia, zen alkola edo tabakoa edo jendea erretzen zuela, orain ja ez du hainbeste jendea erretzen, batez ere ez dakit zenbat araudi kajetia dago 6 eurotan edo. Baita ere, bueno, baina ez dakit zenbat araudi atera dira ezin dela errean eta hemen eta inon eta ezin dela saldu hain erraz, makinekin eta hori guztia, hori ja normalizatu dugu eta ja ez dugu esaten askatasunaren atentatu bat edo nola esan dezakegu eraso bat dela horrelako araudiak. Bere momentuan pentsatu bagenun alkola edo tabakoa zirela eta direla gaur egun baita ere arriskutsuak adingabekoentzat, zergatik ezin da hori eztabaida hori trasladatu azukreari edo sare sozialei. Claro. Baina hori denborarekin ezin da egun batetik bestera onartu. Claro, baina baita ere horrelako kasutan esan duzun bezala zerbait egin behar denean, argi ikusten dugunean zerbait egin behar dela, behintzat, gobernu batek nik uste dut saiatu egin behar duela, konponbideren bat bilatzea. Gero ja ikusiko dugu, ona, txarra, okerra, edo esain okerra, eta gainera horrelako neurrik baita ere tramite parlamentario oso luzea eramaten dute, emenda guztiak izateko eta talde guztiak bere iritzia botatzeko. Behar duguna baita da, voy a ser un poco polémico, baina behar duguna baita da gobernu bat zerbait egin nahi duena. Hau da, ikusi genuen nola garatu zen gure herrialdea bakoitzarena, ni ja zuen eskuetan jartzen dut, baina ikusi genuen nola eragin zuen Rajoyko gobernuak Espainiari eta Espainiako garapenari. Rajoyren memea, eta goratuko duzu ziur Borja, zen ez zuela ezer egiten. Orduan, ze nahiago dugu, iniziatiba daukan gobernu bat, edo okerra edo nena, edo bea, baino iniziatiba daukan gobernu bat, edo eserrez egiten duen gobernu bat. Hor baita ere ez da bai da. Bai, baina gobernuak dakigunez ez da jamelineko flautista, oda sozietatea prest egon beharko da gobernuak esarri nahi dituen neurrientzako. Bueno, que es primero el huevo o la gallina. Lehenengo sozietatea prest egotea edo lehenengo neurriak jartzea. Zera matrimonio homosexualarekin, matrimonio igualitariarekin bere garaian matrimonio homosexuala ditzen zena, baita ere ikusi denun, agian gizartea ez zegoen pres al pilpil al punto, agian ez, baino neurri hori egin jarri izan eta denborarekin uste dut guztiok eskartu dugula. Agian batzuen eztabaida edo iritzia momentu hontan zela ezetz eta emaitza hori ikusi dugu baietz, baina batzuk esango dute ezetz, baina nire ustez eztabaida kalean egon behar da eta pixka bat, eta hori badaki gobernuak zen, azkenean gobernuak pilo dirua botatzen du egiteko ikerketak eta jakiteko, eta horretarako argitaratzen dira hainbeste estudio eta ikerketak de ze eskatzen duen ziz dago hor zerbaiterako eta ez bakarrik ziz, beste batzuk pribat direra, baina jakin dezakegu zer eskatzen duen gure gizarteak, orduan jakin dezakegu gure gizarteak pizka bat pres badagon edo ez horrelako neurriak aurrera eramateko. Eta ez bakarrik pertsona batek edo bi edo hiruk esaten dutena. Hori ere importantea da, eta hori ere komunikabideek gurean sartu behar dugu, hau da, azkenean ikusten dira hainbat eta hainbat berri hartuta norbaitek Twitterren jarri duen hilo bat fusilatuta eta komunikabideetan jarrita, hori ez da berria, hori anekdotak dira. Ikusi behar da, horretaz haratago ze gehiago dagoen,
kasu askotan ez dago ezer, eta anekdotatik egiten dugu berri bat, ez genuena egin behar, beste partetik, batzutan ere batek gure harreta sortzen du, eta hortik arazo larriago bat dago. Hor ere komunikabidek nahiko lan egin behar dute barra dugu diferentzia hori egiteko. Hau guztiarekin denbora nahiko daukagu egia esan da, titulola egiteko, beraz, aprobetxatuko dugu, titulot bat daukagunez, guazen horra murgiltzera. Titulol. Eta titulonen, salbuespen bat egiten dugu, kasu honetan ni ez dakit zeri buruz doan berri hau, Borjak bai, beraz bera niri kontatuko dit, eta ikusiko duzuen nire erreakzioa zuzenean. Egia da, berri asko irakurtzen ditu dela, orduan nire harridura edo sorpresa bilatzea zaila dela, baino dena den, saiakera egiten dute, eta hori egingo dugu. Aste honetan gure titulorera eramaten gaitu Valentziara, Inigo. Aste honetan Las Fallas. Festa famatua, nahiko famatua, Espainia osoan. Eta baita ere Elon Musken X, sare sozialeko adimen artifizialak, deitzen dena Grok. Bai, ikusi dut. Ikusi dut, gainera, esango nizuke graziarik ez daukala. Hau da, imaginatzen, me voy a tirar un triple. Hau da, imaginatzen dut izango dela irudi batzuk agertu direla interneten Iraneko erasoi buruz, eta hainbat erabiltzailek beti egiten duten bezala argitalpen batzuetara esan diote Grok, adimen artifizialari, oie Grok, hau benetan Iran da. Eta ez dakigu bereziki zergatik, Grok perreta hartu du, eta esan du, ez, hau da, Valentziako fallak. Zehazki ez. Hori ere gertatu da. Eta egia da, nahiko pesau egon da, nahiko nahiko mezuetan, esanez hori zirela Valentziako fallak, eta hori Valentziako udaletxea sala, koinak egiteko esen kasu hori. Beste kasu bat daukazu orduan. Horrekin zer ikusia, baina ez da zu kontatu desun bezala. Hau da, Grok akatz larria egin du hori egia dela, aste honetan aktualitateko albisteak laburtzen, akatzau martxoaren 9 gertatu zen, Valentziako jaiako hurbil daudela, eta ekialde hurbilean tentsioa pilpilean dagoela profitatuz, Grokek Xeko Twitterreko erabiltzaile argitalpenak eta hitz gakoak, hashtag erabiltzen dituenak, erabiltzen ditu joerak sortzeko, baina kasu honetan ez da gai izan zuziriak eta zutabeak bere izteko, eta horregatik erabiltzaile askok harrituta ikusi dute nola plataformeko Explore, X daukala hor puntu bat dela Explore atalak, gerra ekintza bati buruzko informazioa jai giroko testu inguru batean aurkezten zuen, algoritmoak zuaren eta estandaren irudiak interpretatzeko duen gaitasun falta agerian utziz. Orduan hori ikusi dugu zergatia, hau da, Groken zera mezuak ziren saldu du berri bat, baino zergatia da adimen artifizial txotxolo hau ez duela bereizten zua gauza batzuetatik eta besteetatik. Eta hortik ja ondorioz atera dira kritika uolde bat adimen artifizialak albistea filtratzeko duen fidagarritasuna, eta, fake news, zabalduko duen arriskoa berriro ere eztabaida jarriz. Hala, anekdota bat, baina ikusten du edo ilustratzen du nola adimen artifiziala, bere akatzak egiten ditu. Pertsona batek, baina agian pertsona bati ez diozu akatz jarri, baizik eta esaten duzu, hori intentzioarekin eraman duzu, ez zara... Aste honetan, behin baino gehiagotan esan dudan bezala, gauza bat, gizakioi ere gertatzen zaigu noizbenka, seinalatzen dugula ilargia eta batzuk begiratzen dutela eskua, ondo, baina eske adimen artifizial, eta hori, gizakien kontua izan leike
baina horretarako ere gaude gizakiok esateko, a ber, ilargira begira mesedez, baina, klaro, adimen artifizialak ez dauka almen hori. Orduan, klaro, geratzen zen kearekin eta zutearekin, baina adibidez eraikinetako estiloarekin argi ikusten zela zeintzuk ziren zein, por lo que sea ez. Orduan, en fin, horregatik ere, behin baino gehiagotan esaten duguna, adimen artifizialeko erramintak ondo daude, baina filtroak ere jarri behar dira, eta filtro importanteenak baita ere gizakiok gara hoietarako. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Hori esan da teknologiak eta beste guztiak ere eman diguna programa honetan komentatzeko, eta gure denbora agortu dugu. Beraz, Borja Arbosa, eskerrik asko gurekin egoteagatik, aber urrengorako ondo antolatzen dugun eta gurekin zauden ere urrengo programan. Eskerrik asko Inigo, eta entzuele guztioi, urrengo programara, ez dakigu noiz, urrengo programara arte. Baita ere eskerrik asko Mikel Carmoneri berrikuspen teknikoan egon dena, eta irratietan dauden teknikari eta ekoizpen taldei gure programaren emisioa posible egiteagatik. Hemendik aurrera, bi aste izango ditugu, urrengo programa heltzen den arte, beraz, animatzen dizuet baita gauden egoeran bizitzaz gozatzeaz, agian eguraldiaz ez hainbeste, baina bizitzaz bai, eta gurekin berriz topo egitea urrengo programan, esandakoa 2 aste barru izango dena. Eskerrik asko eta urrengora arte, agur!